erantzun bat aurkitzean lasaitasuna sentitzen dugu. Hori bera da argitu saioaren helburu nagusia, zalantzak argitzea. Programa honetan aktualitateen inguruko berriak azalduko ditugu eta horretaz gain astero elkarrizketatu berezi bat izango dugu hemen platoan. Gainera, ikusentzuleok, zuen papera oso garrantzitsua izango da. Chat bat izango dugu zuentzat. Baina lasai, horren inguruan segidan hitz egingo dizuet eta ongi etorriak izan argitu saiora. Gogoraraziko dizuegu argitu saioaren eginkizun nagusia galderei erantzuna aurkitzea dela. Horregatik da garrantzitsua zuen parte hartzea gure saioan. Argitu saioan astero gonbidatu berezi bat izango dugu. Eta haren inguruan bururatzen zaizkizuen galdera guztiak gure txataren bidez egin ahalko dituzue. Hemen dugu platoan gure txataren arduraduna. Kaixo Nerea, zer moduz? Kaixo Anje eta kaixo ikusentzuleo. Eta, bueno, astero, hemen izango nauzue, konbidatuen, harako azalpen txiki bat egiteko, eta, gainera, Anjek esan duen bezala, txat bau daukagu, zuek, zuen galderak, zalantzak, ideiak, pentsamentuak, horiek argitzeko, aterako dugu, momentutxu bat. Hori da. Nerea, zein izango da, azaldu ikusentzulei zein izango den gaurko elkarrizketatua? Gaurko elkarrizketatua oso berezia da. Monte Solidarios elkarteko idazkaria etorriko da gure platora. Kontxi Franco du izena. Eta, bera idazkaria izateaz aparte, erabiltzaile ohikoa da, eta hainbat irteera egin ditu elkarte honekin. Ze interesgarria, Nerea. Hori ez, Monte Solidarios elkarteak ametsak egi bihurtzen ditu, ez da, Nerea? Hori da. Mugirtasun eta ikusmen urriko pertsonek eta disfuntzio... Mendira joan dezaten, horrelako elkarteak daude sortuta, ez da? Hori da, bihurtzen dutu posible, pertsona horiek ara joatea eta, disfrutatzea, naturak gozatzea, ez da, zuentzako agian ez den hain... Ez dakit. Desberdina edo, beraientzat da oso garrantzitsua. Ikusentzulok bakizue egin beharrekoa, buruari bueltak eman, eta zalantzaren bat baldin baduzue Kontxi Francoren inguruan, ez izan zalantzarik, eta idatzi gure txatean, gero Nerearekin izango gara eta galderei erantzuna ematen. Gero arte, Nerea, eskerrik asko. Agor. Orain aktualitatearen txanda da. Saioaren tarte honetan, asteko gai nagusienak aipatuko ditugu. Ezinezkoa da albistegiarekin hastea, Valentzian gertatutakoari tarte bat eskaini gabe. 3 aste pasa dira eta oraindik Valentziak hankaz gora jarraitzen du, dana fenomenoaren eraginez. Lokatzak kaleak janditu eta milaka bolondrez batu dira garbiketara. Euriaren errekor absolutua lortu zen Espainian 24 ordutan, 772 litro ur metro kuadro berean. Datu hau bera da lortzen dena Valentzian 2 urtetan zehar, horraino iristen da egoera honen larritasuna. Gainera, metro kuadro batean, ordu betean, 185 litro ur erori ziren. Benetan, larria egoera Valentzian. Milaka pertsonei eragin dion katastrofe honen baitan, gobernuak hainbat laguntza eskaini die eragina jasan dutenei. 4 motatako laguntzak daude, alde batetik erabat suntsitutako etxebizitzei laguntzak emango zaizkie, bestalde etxebizitzaren egiturari eragiten dioten kaltetuei ere, etxebizitzaren egiturari eragiten ez dioten kalteak ere izango dute haien laguntza gobernuaren aldetik, eta amaitzeko auzokideen erkidego bateko elementu komunetan izandako kaltetuei ere laguntzak emango zaizkie. Benetan Valentzian gertatutakoa oso larria izan da.
Hala ere aurrera jarraitu behar dugu, laguntza hauek guztiak ez dira nahikoak izango Valentzian gertatutako suntsipenari aurre egiteko, baina hemendik argitu saiotik gure animo guztiak Valentziar herriari eta animo halko duzu eta. Beste alde batetik, beste laguntza batekin jarraituko dugu, laguntza hau etxe bizitzarena izango da eta gaztei zuzenduta dago. Baldakizue zenbateko diru laguntza emango diguten gazteoi errenta aitorpenean etxe bizitzaren alokairuagatik? Galdera honi erantzuna ematen Elena Costa izango dugu Eibarreko kaletan. Tira, Elena, zer egin behar dugu gazteok diru laguntza hau jasotzeko? Hala da, emantzipak 25 eta 29 urte bitarteko gazteetan banatuko den diru laguntza izango da, 300 euroko hileroko ordainketa bat izango dute, eta gehienez 24 hilabetez iraungo duena. Laguntza hau alokairua laguntzen ordaintzeko edota etxe bizitza bat erosteko balioko duena izango da. Tira, Elena, eskerrik asko. Dena den laguntza hori nahiko alda gurasoengatik emantzipazioa lortzeko, ala kasu askoz ere arantzatsuagoa da. Galdera honi erantzuna emateko, Eibarreko kaleetan gaztei egin diegu galderak. Ea zein den haien egoera. Gazte dixak geroz eta langexo bitzen dago eta ez daki aukera handirik etxe bizitza bat eukitzeko. Ez da, askotan ez da bide garixa. Ideia ona iruditzen jata, baina uste dut luzerara ez dela biablia izango. Neri hori iruditzen zait behintzat. Nire mutikoa bakarrik bizi da eta, baina, bueno, beharrezkoa dira, baina no son suficientes para nada. Oinarrizko laguntza bat dela, osea, gazteok behar ditu horrelako laguntzak, baina bai uste dut ez dela nahikoa emantzipatzeko, osea, gazteok emantzipatzeko ez dela laguntza nahikoa. Ze emantzipazioa ez da bakarrik gurasoen etxetik joatea, baizik eta beste 11 gauza dira, eta uste dut laguntza honekin gure bizitzarekin aurrera jarraitzeko ez dela nahikoa. Nik esango nuke ez ja bakarrik etziena orokorrian prezioak jeistia, ze hau da, nik ez dakit ekonomiaz ezer, baina nik esango nuke prezioa jeisten, jendeak ikusiko du, hau erosi aldet. Nire egoera pertsonala ikusita ez ditut aukerak independizatzeko, bai dakatela gogua, uste dute edozein gaztek nahi dabela emantzipau, baina gaurkoz ez dakate hori buruan. Kostata, igual, depende, osea, lanan arabera, etxian arabera, ez da izango igual bez, kriston etxe bat, baina bueno. Nik espero dut, ez dut oso argi ikusten, nahiko zaila ikusten dut, ze ikusita nola dauden gauzak, lanarekin eta guztian artean oso txarto ikusten dut. Etxe bizitzaren prezioa gora doala, orduan ez dakite oin momentan baloratzen zenbatiko diru laguntza beharko neban, baina argi daue laguntzak ez dirala igotzen eta etxe bizitzan prezioa bai, orduan hori, ez dakit baloratzen, baina seguro erreza ez dakatela. Ezingo neuke zenbaki konkretu bat esan, baina ez dakit kurritzen dauena adibidez zati handi bat edo alkiler, edo ez dakit, osea, fakturiak, errenta, orokorrian. Azkenian hori da ordaindu behar duguna. Gero ja bestelataz gure lanarekin erosiko genuke beste gauza guztiak adibidez. Asteko beste berri garrantzitsu bat Harrera Guneena izan da. Hain zuzen ere, astelena egun garrantzitsua izan zen Euskal Herriarentzat eta batez ere Bilbo hiriarentzat. Izan ere, hiri honetako biztanleriaren 17% atzerritarra da. Bilboko udalak bultzatutako gune berritzaile honek harrera duina eta eraginkorra bermatzea du helburu hiri berrian aukerak bilatzen dituztenentzat. Harrera gunea erreferentziazko espazioa izango da. Pertsona migratzaile informazioa, laguntza psikologikoa, lan orientazioa eta oinarrezko zerbitzuak eskaintzeko.
Horrez gain, bertakoen eta etorkin berrien arteko loturak indartzea du helburu, elkar bizitza eta elkar ulertzea sustatuz. Bestetik, azaroaren 9an ospatu da adopzio nazioarteko eguna eta datuek diote adopzio internazionala Euskal Autonomia Erkidegoan desagertzear dagoela. Hori guztia hobeto azaltzeko, bertan platoan dugu gure kolaboratzailea den Ixone Soltxaga. Tira Ixone, zer diote datuek? Kaixo, Anje, begira, grafiko bat ekarri dikizuegu eta ikusi dezakezue 2010 urtean nazioarteko ziren adopzioak nahiko goratxoak. Nazioartekoak dira kolore arroxa eta nazionalak urdina, ezta? Hori da. Urdinak berriz nahiko basu zeuden eta urteak pasala ikusi daiteke nazionalak nahiko egonkor jarraitu dutela, eta nazioartekoak jeitziera itzela izan dutela. Bai. 90% jeitziera izan zuten 2010 urtetik 2023 arte. Benetan, datu harrigarriak Ixone, eta honen zergatia? 3 arrazoi nagusi daude. Lehenengoa izan da, dakizuenez munduan gero eta gerra, gatazka eta hondamendi gehiago daudela, eta horrek herrialdean kaosa sortzen duela. Orduan administrazioak egoeratik kanpo geratzen dira eta ezinezkoa da hau bideratzea. Eta gero baita nahiago dutela herrialdeek umeen beharrei, herrialdean bertan beraien beharrei asetzea, eta azkenik adopzio prozesuetan segurtasuna nahiko igo dela, naiz eta nahiko segurtasun gehiago daukagala, orduan... Kontrol gehiago ez da, Ixone? Hori da. Orduan gurasoek nahiago dute nazionala edo estatuan bertan adoptatzea umea. Eta Ixone, honen inguruan badukagu ez da, elkarrizketa bat prestatuta? Bai. Lucia Gomezekin bildu nintzen, eta bere testigantza nahiko hunkigarria izan zen. Berak Txinatik etorritakoa da, eta orain bere familiarekin bizi da Gasteizen. Guazen, bideo ikustera, ez da Ixone? Bertan. Badaude bihotzaren bidez eraikitzen diren etxeak, eta horietan hazten diren ametsak. Milaka haurrek bizitza berri bat izateko aukera lortzen dute adopzioaren bidez. Prozesua konplexua da, baina askorentzat familia baten parte izateko bidea. Adopzioa maitasunak idazten duen istorioa da, familiak mugetatik haratagoz lotuz. Horren adibidea da Lucia, 18 hilabeterekin Txinatik adoptatua izan zena. Bueno, Lucia, konta iguzu pizka bat. Nola izan zen zure adopzio prozesua? Bueno, me trajeron con 18 meses aquí a Vitoria y no me acuerdo de absolutamente nada, ya que era muy pequeña, pero sí que mis padres me han contado mucho sobre el proceso, que fue muy largo y muy duro y tuvieron que hacer muchos trámites. Pasaron 2 años hasta que me cogieron y pues fue bastante costoso. Adopzioak ez du familia aldaketa bakarrik ekartzen, baizik eta bizitza berri bat ere. Gehienetan aldaketa honek eragina izan dute ume adoptatuengan. Uste duzu adopzioak nolabait eragina izan duela zugan? Sí, creo que el tema adopción afecta a todas aquellas personas que han sido adoptadas, tanto positivamente como negativamente, ya que conlleva un proceso muy largo y durante ese proceso hay que saber adaptarse. La adopción me ha dado una nueva oportunidad a vivir nuevas experiencias, a tener una familia, a tener una casa, pero también hay aspectos negativos que los he vivido. No es que haya vivido discriminación por ser adoptada o por ser china en sí, pero sí que pues yo personalmente al entrar a una sala donde hay todas personas con rasgos normativos, en este caso españoles, pues sí que me he sentido un poco rara, extraña, porque al final yo era diferente y pues tenía miedo a
a qué pensasen ellos de mí. Askotan, adopzio prozesuan ezagututako beste familiek integrazioan laguntzen dute, esperientziak partekatuz eta elkarri babesa emanez. La verdad que hoy en día sí que me junto con un grupo al que llamamos grupo de adopción, en el que estamos, yo creo que 6, 7 familias. Nos conocemos desde que nos adoptaron. Mis padres, al hacer el certificado de idoneidad, conocieron a otros padres que estaban haciendo el mismo proceso, que eran de Vitoria, pero que no iban a adoptar en China, sino en otros países. Hacemos una comida anual y contamos y nos hablamos de qué tal nuestro año, cómo estamos y tal. Noizbait sentitu alduzu zure jatorri biologikoari buruz jakiteko behar edo nahi hori? En mi caso, bueno, sí que tengo esa curiosidad de saber de qué pasó, quiénes eran mis padres. Está esa curiosidad, pero a la vez no es algo que sea necesario para mí. Eta adibidez Txinara bueltatzeko nahia? Pues sí, la verdad que me gustaría volver. Me parece muy interesante la cultura que tienen, ya que es muy diferente a la nuestra. Y aparte que, pues bueno, sí que existe una unión entre el país y yo, ya que yo he nacido ahí. Entonces sí que lo veo como ir para no reconectarme con mis raíces, porque no busco eso, pero pues conocer un poco más sobre ello. La adopción, digamos que me ha cambiado la vida, pese a ser un proceso muy largo y duro. Me ha dado una nueva oportunidad, ya que no se sabe qué hubiera pasado si me hubiera quedado allí en China. Así que, bueno, estoy muy contenta y viendo todos estos años atrás, he vivido muchas experiencias, pues tengo una familia, una casa, una educación. Azken finean, adopzioa norbait zaindu eta laguntzeaz gain maitasunez osatzen da. Sustraiak baino gehiago, etxea eta babesa aurkitzea da benetako helburua. Adopzioaren eguna izan zen pasaren astean, baina datorren astean beste egun garrantzitsu bat dugu. Azaroaren 25ean indarkeria matxistaren aurkako eguna izango da. Bertan, Emakundek, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiek Eudelekin batera kanpaina bateratu bat aurkeztu dute. Hau da, kanpaina berriko kartela eta hemengo leloak ondorengoa dio. Indarkeria matxista ukatzea haren alde egitea da. Batu gaitezen geldiarazteko. Helburua, kanpaina honen helburua, herritarrak animatzea da gero eta zabalduago dagoen nazionalismoaren aurrean. Negazionalismo barkatu. Kanpainak indarkeria matxista existitzen ez dela edo gutxiazten duten jarrerak salatzea du helburu. Kanpainaren iragarkietan, sareetan aurki daitezken esaldi batzuk nabarmentzen dira. Horien aurrean errealitate gogorra gogorarazten da. 2023an 6.513 salaketa erregistratu ziren, emakumeen aurkako indarkeriagatik Euskadin. Emakumeen gaiarekin jarraituko dugu, baina oraingo honetan emakumeak eta musika izango ditugu aztergai. Gaurko saiorako Mai Arlanzonekin elkartu gara, bera Oñatiko Malko taldeko abeslaria da, eta berarekin izan genuen elkarrizketan industria musikalean dauden aurreiritzien inguruan hitz egin zigun. Bertan Mairen bideoa. Egungo industria musikala idealizazioz beterik dago. Tamalez, emakume musikaria izatea ez da batere erraza. Gutxi batzuk ausartzen dira honek dakarren presio fisiko zein psikologikoi aurre egiten. Gaurkoan, Mai Arlanzonekin izan dugu hitzordua, Malko taldeko abeslaria. Berak gai honen inguruan duen iritzia zein bizi esperientzia kontatuko dizkigu.
emakumean representazioari dago kixonez, esango neke gaur egun oso anitza dela, baina gisa dela ondiok badauzela estilo musikal batzuk zintzutan emakumean presentzia oso baxuan, hala nola roka dela nire esparrua edo, oso emakume gutxi dauz. Eta gainera gehiketia, estenatoki gainera igoten dianaz aparte, badauela atzeko lan bat, zeinetan emakumean presentzia dan askoz txikinagoa. Ez da bakarrik estenatoki gainean dauzenak, baizik eta teknikarixak, argi teknikarixak, eta hori esparru hortan emakumeak oso gutxi dauz. Gainera emakumean irudisa oso pentsauta dau industria musikalian, ze objektu gisa ikusten da ez, emakume bateri eskaketan sakona eta gizon bateri eskaketan sakona oso desberdina da, eta mundu mailan emakumea ikusten den moduan isla bat da. Ze azken finean eskaketan dozkue gorputzaldetik eurak ezarritako kanonen barruan sartzia, eurak gura hauen moduan jastia, show bat emutia igual gizon bateri eskaketan esakona, eta oso idealizauta, sexualizauta eta objektu moduan trataiten dozkue batzutan. Baita soldata aldetik, nik ez dut eneiz bizi musikaz, baina egisa da musika munduan emakumeak irabazten dagoen diru kopurua eta gizonak irabazten dagoen diru kopurua ez dela berdina. Edo berdina baldin bada ez da berdina azkeinketan. Hau da, emakumeak esan duten moduan show bat emun bidaue, eta horrengatik pagaiten daue, jasoten dauen dirua da, gizon batek jasoten dauen berdina, ez herrin barik, edo bakarrik gitarria zagerketiarren rokan alderdixan adibidez, kontutan eukita emakume gutxi dauzela, gainera eskaketan xate, geixauen mutia, dantzaikia, gitarra jotia, eukitia ulia perfecto, eta hori da zehose, gizoneiri etxatena eskaketan. Sarritan, industria musikalaren parte diren emakumek presio sozial handia jasotzen dute. Kasu askotan, jasandako presio hau haien egunerokora iristen da haiek nahi ez zarren. Nere kasuan asko eragina handia dako kontzertutan adibidez badakoten jarrerakin. Alde batetik asko kosta egin eta ikusi dut Euskal Herri mailan beste emakume batzu iribe pasaiken xatela, eta da preparaikia jantzi biozun adibidez. Igual txorra bat emuten dago ez, baina nire beste taldekideakin konparauta, urak ez dago pentsaiken bi aldiz jantzi bihar dagoena, eta aldiz nik eruan bihotze ze pentsauta, ze exigiten xat, naiz eta inun idatzita ez egon, hola famina izela jantzita edo geixo pentsau biotela jantzkerak eurak baina. Zehatzenian emuten dago jentia atorrela bakarrik guri ikustera edo gu izango baginan espektakulo bakarra eta ez da, zoritxarrez, zorionez, ez da hori. Eta hori adibidez hori da gauzetako bat, eta rokan barruan batzutan sentilen naiz beste kartelera baten adibidez oso ohikoa da, dana mutilez beteta gotia, taldekide danak mutilak izatia, tan izatia neska bakarra, eta apur bat sensazio raro, tristia, eta espero aldaketia. Kontxi, heldu zara, Gasteiztik. Zer moduz, Kontxi? Ondo. Euritsua zen bidea, baina ondo. Bueno, elkarrizketarekin hasi aurretik, zuzenean konektatuko dugu realizazio gelarekin. Tira, Nerea, zer moduz doa txata? Nerea, ez dizuten zuten? A ver... Oh! Txata zutan! Ziortza iratu Etxeberria, Eutxi Gaztiak, Eider Landa, emoji... Mamuan emoji bat, Mikel Lizardi, benetan aurkezle galanta. Eskerrik asko, Mikel, zubai, ikusle galanta. Tira, Nerea, kaixo?
Kaixo? Bai, zer moduz txata? Bueno, nahiko ondo doa, pertsona batzuk hasi dira beren zalantzak eta egiten. Baina, nik horatu nahi dizuet zuei ikusentzuleok, oraindik tartea dagoela, zuen zalantzak galderak edo dena delakoa galdetzeko, eta, Kontxik horri erantzuteko. Hori da, segidan joango gara txataren galderak erantzutera, baina honen aurretik iragarkiak izango dituzuet. Bertan. Naturara hurbiltzeko eta gehiago ezagutzeko? Ez galdu, Adar eta Sustrai saioa, landarak eta zuhaitzak ezagutzeko saio berezia. Azaroaren 21, osteguna, arratsaldeko 7:00 zuzenean, hemen Lurra Hotzaken! Bueltan gara hilabetero bezala zuentzako albiste berriekin. Datorrena datorrela. Xuan, zer egin dezakegu? Eske ez dakit garazi, ez dut ezer ulertzen. Ze pista ditugu? Utzi pentsatzen pixkat, hau ikusita elkarrizketak, informazioa, telebista, eta gero azaroko 21 osteguna eta ordu batak. Ez dut ezer ulertzen. Itxoin, Xuan! Zer? Eta ertzari jarraituz gero? Noski, ertzetatik? Ona, garazi, ona! Baina itxoin pixkat, Ertzetatik, atxe gabe da. Egia da. Ertzetan, ertzetaraino, ertzetatik, denak atxe gabe da. Bueno, poliki-poliki programa aurrera da, ez da Kontxi, eta azkenean hemen dugu Kontxi Franco, Monte Solidarios elkartetik. Benetan lan aparta egiten duen elkartea da Monte Solidarios, baina hasteko jakin nahiko nuke nondik datorren Monte Solidarios elkartea sortzeko grin hori. Begira, Monte Solidario sortu zen orain dela 2015 gutxi gora bera. Pertsona bati bururatu zitzaion mendia juzelako, eta mendian zegoenean esan zuen Jose polita den Euskadi, polita den mendiak eta paisaia, natura. Eta orduan esan zuen baina pertsona batzuk ezin dute ikusi, eta hasi zen pentsatzen nola moldatuko zuen lortzeko hori. Eta hasi zen begiratzen eta ikusi zuen tresnak existitzen zirela, bazundaina asmatuta. Eta orduan lagun batzuekin elkartu zen eta erabaki zuten montatzea Monte Solidarios elkartea. Hori da. Orduan, esan dezakegu elkarte honen helburu nagusia dela dibertsitate funtzionala duten pertsonak mendira eramatea, ezta? Bai, mendira eta baita ere natura ezagutzera. Osea, mendiaz aparte bestelako ekintzak ere egiten dira Monte Solidariosen? Bai, mendira juten gara, baina adibidez ekintzen artean dago urteran zehar antolatzen ditugu 15 irtera naturan. Eta orduan ezagutzen ditugu batez ere Arabako paisaiak eta lekuak oso politak. Gure ibilbideak dira oso errezak, 5-8 kilometrokoak eta desnibela 0 eta 30 metroko desberdintasunean, ez da? Orduan... Hemen dauzkagu irudi batzuk tresna niretzat behintzat arraroak dira tresna hauek, berriak dira niretzat, zuk jada ezagutuko
dituzu, ze tresna, zer dau? Bai, kontatuko izu, begira, guk mendira joateko, eta, bueno, irterak egiteko, erabiltzen ditugu bi tresna desberdinak. Bata da, julet taulkia, Frantzian erosten dugu, ja, lau ditugu, hemen Fernandoko ondo erakutsi digu, gurpil bakarreko aulkia da. Gurpila ikusten duzuen nola gordetzen den, bai, ez da, plegau hilen da, ez da. Bai, eta gero, hemen ezerlekuan pertsona, desgaitasuna daukan pertsona ezertzen da, eta gero badaude bi pertsona bat atzean eta beste aurrean eramaten. Atzekoak bauka frenoa, eta abiadura nola bait adierazten du. Atzekoak dako bizikletako manillara, ez da? Bai, antza du, baina, bueno, desberdina. Eta gero, bauka beste potere bat edo, beste zaugarri bat. Eta da, askotan aldapa behera doanean, prinsipioz ezerlekua inklinatu egingo zen, eta hor ezerita doan pertsona, nola bat beruntzere egon daiteke, ez? Edo kontrako, aldapa gora doanean, egongo zen, zerura begira. Disfrutatzen, ez, paisaiak eta. Sistema bat, beti ezerlekua izateko, 80 gradutan edo dana dakoa. 80 gradutan, eta orduan oso ondo. Eta orduan, beti egon behar da hori atzekakoa, eta aurrekoak esaten du ze nolako oztopoak dauden bidean. Eta bestalde, elkartean beste hainbat tresna ere bakotzu, ez da? Adibidez, barra bat, ez da, dakotzue? Norabide barra. Norabide barra, normalean, joleta ulki erabiltzen da, ni bezalako pertsoneekin, ez da, desgaitasun fisikoa daukagunekin, eta orduan ezin dugu ibili edo gaizki biltzen gara, eta gero, hau da, oso ondo ikusten da argazki hauetan. Eta gero badago bestea, norabide barra. Dakula zehazki hemen, ontsa sartuko platora. Hori da. Aber, ekartzen duzkuen norabide barra. Benetan, ez dakik plato hontan sartuko dan, baina benetan handia da, ez, norabide barra? 3 metroko barra. 3 metro. Eta barra honetan zenbat pertsona hartzen dabe parte laguntzen? 3 pertsona? 3 pertsona. Pertsona metroko, ez da, esan du? A ber, demostrazio bat ingu, laguntzaile bat gehiago gurot. A ber, nor jartzen da edo bestela... A ber, altzatuko naiz ni eta jarriko naiz. Ni erabiltzen da itsuak edo ikusteko arazoak dituzten pertsonekin. Eta orduan, beti jumea gara lotuta. Eta beti denok batera izan behar dugu aldakan, adibidez, zu eta bio gaizki gaude. Zu pasatu egin behar zara beste alde honetara. Ni zure alde berdinetik? Hirurak egon behar gara alde berean. Alde berdinetik, bale. Noski, bestela bikoitza okupauko goen, ez da, bidea? Bai, eta... Bai, arriskutsua izan alda. A ber, etorri hemendik, etorri. Ez da sartzen? Orduan, aurrean duana markatzen du eta izan behar du denbora guztian zenolako oztopak dauden bidean. Ea koska daude. Ni naiz ralitiako kopilotua, ez da? Bai, hori da, azken finean. Eta atzekoak lema moduan. Osa, berak ipini behar du, mugitu egin behar du barra adierazteko, bidea ezkerrera doan edo eskuinera doan, eta hori da atzekoaren funtzioa. Oso, ondo. Eta holako tresnak eskurtsio danetan erabiltzen dituzu, ez da? Bai. Normalean guk irterak egiten ditugunean, azaldu egiten diegu usuario edo erabiltzaile guztiei, nora jungo garen, zen nolako oztopoak topatu ditzakegun, ze luzera izango duen, eta zer eraman behar duten, eta hori. Eta orduan hori jakin da, batzuk apuntatzen dira, eta normalean, ia irtera guztietan badago beti, erabiliko dituztenak, norabide barra, eta jarraituko eskerrik asko Ixone, laguntzagatik. Eta horien jarraituko
Kontxi, apurtxo bat galdera pertsonal hauekin, baita elkarteakin lotutakoak. Bakigu irtera hauetan erabiltzaile zarela, baina nola aurkitu zeben Monte Solidario? Zela jauzan elkartia zuregana? Nire lagun bati proposatu zioten teidera igotzea. Eta orduan berak hasieran bazegoen nazik eskatuta eta orduan beka baietze anima zaitez eta orduan enteratu nintzen existitzen zela. Bera juntzen teidera, bueltatu zen oso pozik, talde majua egia da, oso pertsona majuak direla, eta orduan oso guztia dago zenez. Beste alako elkarteatekin joan zen, ala ze... Ez, Monte Solidarioseko ekin joan zen. Monte Solidariosekin. 2018an uste dut. Hain dela urte batzuk. Aha, bai, orain dela urte batzuk. Ez ziren elmugara, goraino, igo aize bolada gogorra zen delako, baina 3.000 metro egin zituzten eta oso pozik bueltatu zen. Eta gero beste normalean urtero egiten da reto bat. Beste bat izan zen Mont Blancera jun ziren Monte Solidarioseko pertsonak itxuak edo ikusteko arazoak dituzten pertsona batzuekin Mont Blanc mendira. Eta hor pasatu zituzten egun batzuk eta oso esperientzia gorgorra, baina polita. Badakigu aurreko larun batean izan zala Monte Solidarioseko 7. gala, ezta? Eta bertan aurkeztu zen Las Sonrisas de Monte Solidarios dokumentala okerrespan hau. Eta bertan Jone Larrauri erabiltzailean hitzak entzuten dira eta hemendaku bideoa ikusgai. Guazen ikustera. Yo me uno a esto por la sonrisa, por la felicidad que me da. Por eso me uní a Monte Solidarios. Y siempre les digo, no perdáis esa sonrisa, nunca. Nunca. Y encima me emociono. Yo no soy de Vitoria, pero es que ahora cada vez que salgo a Vitoria me encuentro con uno, con otro. Son abrazos, es amistad. Fuera de lo que es Montes Solidarios o salidas a la naturaleza, hay algo más. Es que están dispuestos incluso a... Oye, Yone, si te quedas sola, llámame. Oye, Yone, que si necesitas tal, cuenta conmigo. Es más que Montes Solidarios, son solidarios. Y la solidaridad cuenta mucho. Oso emotibo ez da, Jonek esandakoa bedeuan. Bera hitzetan aipatzen da Monte Solidariosek egiten dituen irteerataz gain beste zerbait sentitzen dela elkartearen parte izateagatik, ez? Zuretzat, zer da edo zer ematen dizu mendiataz edo naturataz disfrutatzea? Kristona, mundua beste modu, behin baino gehiagotan, hori ikusten nuen hor zegoela paisaia moduan, mendia eta hori. Eta, beti pentsatzen nuen, hor dago, baina ez dut ikusiko, ez da? Nire lagun batzuk juten ziren eta nik normalean kotxadera ematen nuen, beraiek hurbiltzeko ibilbidea hasten zen lekura. Eta gero jaso egiten dituen, eta holan, baina gero mendia bizi izaten nuen beraiek kontatzen zidaten bitarte horretan edo beraien bitartez, ez da? Zuretzat mendia hitzetan eguen, ez da? Hitzetan eta argazketan geratzen zen, eta orduan orain ikustea posible dela nik ere disfrutatzea, sentitzea, ikutzea, hori oso mundua zabaldu egin da, eta ez bakarrik nire. Mundu berri bat. Bai. Eta gero gainera nik beste gure helburutan badaukagu gauza bat lehen aipatu ez dudana eta nik uste dut jendea hurbiltzen baldin bada guregana jakin behar duela. Saiatzen gara eta gure helburu nagusien artean da inklusiboa ekintza hauek eta gure elkar
gizartea inklusiboa izatea. Guztiontzat, ez da, izatea. Bai, guztiontzat, eta orduan, antolatzen dugu nien zer, antolatzen dugu jende guztiarentzat. Ez bakarrik pertsona batzuk voluntariak direnak eta beste batzuk erabiltzaileak, eta orduan batzuk laguntzen digutela, bai egia laguntzen digutela, baina ara joten dira pertsona aditua, umeak, edo zein pertsona apuntatu daiteke, eta guga adibidez irteretan joten gara bai, 60, pertsona inguru. Oso interesgarria esaten zabitzena Kontxi, baina esaten dudate hemendik Pinganillotik pilo bat galdera dauzela txatian, beraz, Nerea, hor zauz? Kaixo, zuten hau zuen? Bai. Bai, beira, hainbat galdera ditugu hemen, baina, pare bat hartu ditut, pixkat, ezakit, agian interesgarriak direnak edo. Bota. Iratze galdetzen du, zein irteera, zein irteera da oroitzapen goxoenak ekartzen dizkizuna burura? Begira, Zoila mendira igo ginenean, eta... Non da Zoila mendia? Hori, Izki parke naturalean, eta kuriosa zain zer, nire lagun batekin jo nintzelako, eta berak ere elbarritua da, desgaitasun fizikoa da. Eta Monte Solidariosekin falzinaten? Bai, eta orduan, berak jun zen juleta ulki batean, eta ni beste batean, eta orduan elkarrekin, gure lagun guztiekin batera, eta oso polita. Eta bestea, sartu ginen proiektu batean, Kobazuloen proiektu batean, eta orduan, hori, 10 urten eraman saiatzen juten ikusteko. Eta azkenean lortu zenuen, ezta? Eta lortu nuen Monte Solidariosen bitartez, eta orduan benetan pozalagoara june ginen, eta oso, gomendatzen dute, oso polita dela, hor, estalagmitak norabide, edezin norabideetan eginda zeundelako, eta oso eszenario izugarri polita ezotzen dutelako. Nerea, beste galderarik badau txatian? Bota? Bai, behitu, hemen daukagu A. Lakarie egin duen galdera, eta galdetzen duia zein izango den Monte Solidarioz elkarteak egingo duen urrengo irteera. Urrengo irteera? Begira, urtero egiten ditugu bi gabonak inguruan. Bata da Babio mendira igotzea, eta oso unkigarria da guretzat. Hor, Babio mendia dago Amurriotik oso gertu, eta orduan antolatzen du horko ikastetxe batzuk, eta udalak, eta hori, eta orduan igotzen gara normalian juten diren pertsonak aulkietan eta gehienak ikasleak dira. Eta orduan igotzen gara eta da romeria bat sortzen da hor goian gaudenean, eta musika dago, zer jateko, eta jende, eta hor dago Lentzero, Mari Domingi, oso irtera polita. Polita, ezta? Eta bestea da urrengo astean, urtea bukatzen denean, 21an, abenduaren 21an, agurrari esateko, urteari, agurra esateko, egiten du Olarizum, irtera. Ze ondo. Eta konbidatuta zaudete. Hori da, oraintxe joan gora horretara. Nerea, eskerrik asko txataren ardurauna izategatik, eta hurrengo saioan ere hemen izango zaitugu, ezta, Nerea? Horrela da, bai Anje, hurrengo astera arte. Eskerrik asko, Nerea. Bueno, saioarekin amaitzen goaz. Posible izango ditzake, claro, jendeak ikusi dut hor txatean baita galdera, jendearen aldetik, ea nola alden apuntatu, gure ikusentzuleok, nola apuntatu daitezkeen irteetara. Bota Monte Solidariosen kontaktu edo daukasuna?
Bale. Apuntatuta daukazu. Bai, apuntatuta daukat, baina batez ere esango dizuet. Jartzen baldin baduzue interneten Monte Solidarios, hor Bertan tekstua joango da, oin segidan? Hemen dugu, oso ondo. Oso ondo, eta orduan hor daukazue apuntatzeko, eta arazoren bat baldin badaukazue, hor ere badago telefono zenbakia, eta gustora, hitz egingo dugu zuekin, eta oso pozik egongo gara zuek apuntatzen bazaete. Guztia kongi etorriak, ezta? Bai, noski baietz. Eskerrik asko Kontxi gaurkoan hemen egoteagatik, hau da argitu saioa, eta hurrengo asteazkenean gogoratu, asteazkenero arratsaldeko 7:00 hemen izango garela, asteko berria kontatzen, eta bertan izango dugu baita ere, asteko gonbidatu berezia. Ezer gehiago esateko, eskerrik asko gaurkoan hemen egoteagatik Kontxi, eta hurrengora arte. Vale.